Euskalgintza eta feminismoa, bidaidekidetza oparo posible bat. Bidaidekidetza oparo posible bat. Hori da gure proposamen bat. Proposamena bide bat irekitzea eztabaidara, pentsatzera, praktiketara, nolabait guk beti esaten dugun bezala eta feminismoaren aldarrietako bat den bezala, norberaren esperientzia pertsonala gorputzean sentitzen dugun horrek duen jakintzatik abiatuta. Bai? Jakintza leku askotan dago, baina baita ere gure gorputzetan, gure esperientzian, gure minetan, gure pozetan, gure amorruetan, eta horiek eguneroko bizitzan gertatzen zaizkigun horietan. Kasu honetan, amorru, poz, sentipen, sensazio, pentsamendu, gorputzaren espresio guzti horiek bi ardatzetan landuko ditugu. Bat da euskaliztun garen heinean zer gertatzen zaigu, euskaliztun garen bakoitzean zer gertatzen zaigu, emakume garen bakoitzean. Bueno, emakume beti gara, edo ez, ez dakigu. Bai? Beraz, bi ardatz horietan ikusiko dugu. Geure esperientziatik abiatuta. Horretarako, bueno, ba oso oinarritik abiatzen gara, ez? Baina, bueno, oinarrian ikuste dut, benetan, kasu honetan, importantea dela, ez da, barkago. Alegia, bi galdera funtsezko egiten dizkigu gure buruari, bai? Eta gonbidatzen zaituztet, bueno, ba, nahi baduzu gero pentsatu edo, eta hitzaldiaren bukaeran edo, norbaitek nahiko balu bere esperientzia kontatu, ba, ederra litzateke, ez? Eta lehenengo galdera da, noiz ohartu ginen, gutako bakoitza, gugeu, euskaldun ginela. Gaur egun erakarreta, noiz ohartzen gara, egunero euskaldun garela, noiz ohartzen gara. Zer gertatzen da, nun gaude, norekin gaude, hori da galdera. Eta bigarren galdera da, noiz ohartu ginen, ohartzen gara, emakume garela. Ze egoeratan, ze segundutan, ze lekutan, ze ordutan, ze arroparekin, ze kontestutan, ze jenderekin, bai? Noiz konturatzen gara emakume garela. Parentesi artean, ez gizon, bai? Bueno, zergatik jartzen dugu hor ez gizon edo emakume. Azken finean guk erabiltzen ditugunean emakume eta gizon terminoak erabiltzen ditugu kontzeptu sozial gixara, ez da nolabait? Kategoria sozialak balira bezala, diren bezala, eta horiek barruan duten esanaiaren arabera, ez da? Orduan, gizon izatea gure gizartean badakigu zer den, ze balio erasten zaizkion, ze garrantzia duen, noraino iristen den gizon bat, irits daiteken, gero denak ez dira iritsiko, baina gutxienez liga horretan jokatzeko txartela emate zaie, eta emakume izatearena sozialki begiratuta ere ze ligatara eramaten gaituen, ez da? Egia da, hor transversiak ere gertatzen direla. Batetik, agentziak edo alduntze prozesua gertatzen direlako, eta orduan nolabait esango genuke esiak hausten joaten garelako, eta beste alde batetik, gizonezkoak privilegio dun izan beharko luketen, edo prometitzen zaien privilegio guzti hoien, eta iristen eztian, edo idealizazio horretan, kabitzen eztian gizon guzti hoiek. Ez pentsatuta, gure gaur egungo gizartea, eta mendebalde osoan, ez esatearen mundu osoan, hori ez da egiten beste, baina nolabait, ardazten duen sujetu politikoa dela, da gizon bat da, zuria da, aberatsa da, nahikoa dirudu, gehienetan hizkuntza bakarra daki, gehienetan ez, beti hizkuntza hegemoniko bat da, eta gizon arrakastatxu bada, munduan ibiltzen dakiena, botere publikoa eskutan duena, botere ekonomikoa, botere soziala, hori da eredua, ez da? Eta nolabait, galdetu dezakegu, nor iristen da eredu horretara,
emakumeok ez gara iristen ja abia puntutik, beste liga batean gaudelako, zenbat gizon iristen dira horretara, bueno, hori ere galdera da, horti dator parentesi hori ez gizona. Beraz, denok konsideratu gaitezke ez gizon, edo hemen gauden guztio konsideratu gaitezke emakume zentzu horretan. Abiatzeko poema bat irakurriko dizuet. Bueno, hau da poema bat, ezaguna da, behar badazuetako askok ezagutuko duzue. Maria Mercè Marçal, poeta kataluniarra, bere garaian ezaguna izan zen, eta hau da emakume bat dagoeneko ia dago, emakume anarkista bat, aldi berean independentista esango dugu, edo bentsate Kataluniaren independentziaren aldeko, burujabetzaren aldeko, eta lesbianoa. Eta hau da bere poema ezagunenetako bat, ez da? 1976an idatzi zuen. Importantea da urte hau ere, 1976an idatzi zuen. Divisa du izena, eta honela dio, menturari hiru doain zor dizkiot, emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa. Eta hiru bider errebelde izateko urdin uerra. Bueno, liburu hau bere poesiaren antologia bada, Itxarogordak itzulia eta Sus argitaletxean argitaratua. Bueno, zergatik da importantea poema hau? Bueno, poema hau importantea da nolabait Maria Mercè Marçalek menperakuntza hirukoitzaz hitz egiten digulako, bai? Alegia, esaten dulako bera hiru aldiz dela menperatu, bai? Emakume jaio delako, klase soziala palekoa delako eta herrialde zapaldukoa edo hizkuntza ukatukoa. Nahi baduzue hori ere erantsi zaiokegu geure begiradatik eta berenetik bai segurazki, ezta? Beraz, hiru menperakuntza aipatzaitu bere gorputzean, bere eguneroko bizitzan, bai? Lehen aipatu dugun esperientzia personal horretan, bai? Kalera irten eta hor bizi ditu. Egia da berak menperakuntza horiei ez diela menperakuntza deitzen, baizik eta doain deitzen diela. Eta hemen salto handi badago, eta saltoa da, ba, nolabait esango dugu menperatu edo biktima izatetik edo hori izateari utzi gabe, ze hori ez da uzten minutu batetik bestera, ba, salto bat ematen du alduntzera eta ohartzen da menperakuntzatzat jotzen diren horiek berarentzako doain handi batzuk direla, ez da? Elementu hau importantea da. Eta zergatik dira hiru doain, ba, hiru bider errebelde izateko aukera ematen diolako bizitzan. Hiru borroka aurrera eramateko, bai? Hiru justizia bide lantzeko, bai? Eta nolabait, ba, horrek persona bezala, komunitate bateko kide bezala, bueno, ba, betetasun bat ematen dio, ez? Berari edo bere bizitzaren zentzuari. Borrokatu beharrak, borrokatzea aukeratzeak, agentzia bihurtzeak, ahalduntzeak, nolabait bere buruaren eta bere kolektiboaren edo bere taldeko konsideratzen dituen, kasu honetan klaseari, emakumeari eta Kataluniako herriari tokatzen zaizkion hiru menperakuntza doain horietan borroka egitea nolabait privilegio bat edo komatxo artean dela berarentzat, bai. Bueno, poema honekin abiatzen gara ematen digulago sarbidea guk planteatu nahi dugun pentsamendua edo eztabaidari bide emateko. Bueno, aurreko diapositiba Maria Mercè Marçalen poema hori izan, baina horren aurrekoa gogoratzen badugu bi galdera zeuden, bat noiz ohartu zinen euskaldun zarela, bigarrena noiz ohartu zinen emakume edo ez gizon zarela, baina bazekarren azken galdera bat ere, ez? Noiz ohartu zinen bazterreko zarela. Uste dugulako gaur eta hemen oraindik euskaldun izateak, mintzatu lertzen badugu euskaldun izatea norbere burua eta norbere bizi modua, norbere bizi praktikak euskaran argazteko autu gisa ulertzen badugu euskaldun izatea,
horrek eramaten zaitula hainbat egoeratan, hainbat bizipenetan, hainbat momentutan, behin berriro eta sistematikoki errepikatzen diren hainbat momentutan bazterreko izatea. Eta oraindik ere uste dugulako gaur eta hemen emakume izateak edo ez gizon izateak behintzak, behin eta berriro eta sistematikoki eramaten zaituela bazterreko izatera. Bazterreko izateak esan nahi du erdigonetik aparte egotea, boterea eukitzetik edo zure buruaren erabateko erabakimena eukitzetik aparte egotea. Hau da, zapalkuntza egoera baten egotea, zerbaiten menpe egotea. Eta hortik gatoz, ba, Maria Merce Marsalen poemaren bidetik, ba, zapalkuntza irukoitza aipatzera. Zapalkuntza diferenten ideia nik uste dut atzera begira jarrita, ez? Igual 50 urteko historia egingo bagenu, eztabaida politikoen historia txobat ola gaingiroki, zapalkuntza desberdinean gaineko auzia edo eztabaida behin da berriro plazaratzen den eztabaida bat dela, ez? Hirurogeikoen bukaerara, 70ekoen hasierara begira jartzen bagara, ba, puripurian zeuden, ez? Nazio borroka edo klase borroka, ez? Zein lehenetsi edo nola uztartzen ziren bi zapalkuntza horiek. Kuriosoa da, baina badirudi berriro eztabaida beretan gaudela kateatuta, ez? Gaur egun ere, nolabait eraldaketa helburu duten proiektu eta kolektiboetan, ba, berriro piztu den eztabaida bat da, ezta? Berrekarri da, nolabait, ez? Guadiana bezala batzutan eskutatzen da eta berriro agertzen da indartxu, ez? Zapalkuntza diferente hoien txirikorda horretan, ni batean, 70ko hamarkadan, hirugarren aldagai bat sartu zitzaion edo sartu zen, ez? Hor txertatu zen. Gure kasuan Ipar Euskal Herriko mugimendu feministak ekarri zuen 3. Aldagai hori. Epa izeneko mugimenduak, euskal emakumeak beren askatasunaren alde izeneko taldeak, nazio zapalkuntza eta klase zapalkuntza, nazio borroka, klase borroka, eztabaida horri 3. Aldagai bat erantsi zion, ez? Emakume izateagatiko zapalkuntza eta horren bestez emakume izateagatiko borroka. Hori hemen gertatu zen eta hori nolabait hemen gaindi ere gertatu zen. Hemen gaindi gertatu zen eta hor badago ziurazki feminismoaren historia aintzat hartuz gero, ba, obra fundazional bat edo aipa daitekena. Normalean gauzak ez ditu pertsona batek sortzen, astoz ere kolektiboagoak izaten dira, baina bueno, nolabait mugarriak jartzea gustatzen zaigu eta ziurazki honetan, ba, Angela Davis aipatu behar dugu eta bere emakumea, arraza eta klasea, nolabait ordura arte oso mendebaldekoa, oso zuria, eta esan dezakegu oso emakume jakin batzuek aurrera eramandakoa izan zena, ba, konplejizatu zuena eta beste begirada bat ekarri ziona, ez? Emakumea, arraza eta klasea, hiru aldagai jarri zituen mahai gainean. Guazin ginean pixka bat honetan guztian pentsatzen, hau da, euskalgintzaren eta feminismoaren arteko harremanaz. Nik uste dut euki genuela, bueno, arrazoi bat baino gehiago eta zirkustantzia bat baino gehiago, ez da. Baina bagenekoan kezka bat eta zen, gu nolabait da gure jarduna eta gure bizitzaren parte bat euskalgintzan oso errotuta eukirik eta esango nuke inkluso gure izaeraren parte bat euskalgintzan sustraituta eukirik, momentu batean
sumatu genuela guretzako, gure bizitza, gure izatea, gure gugaren hau euskaraz ardazteko balio ziguten autu hori egiteko, ze azkenean euskaldun izatea gaur eta hemen autu bata, korronte nagusiaren kontra behin da berriro aktibatu behar duzun zerbait, eta behin da berriro korronte nagusiaren kontra aritzeko behar dituzu motiua, behar dituzu indarrak eta behar dituzu pizgarriak. Ordan gu bageneukan nolabait urte askotako emariz euskalgintzak ekarri zizkigun balio esanai eta motibo batzuk, baina ohartu ginen edo iritu zitzaigun une batean ez ote zeuden maiztu xamar edo pixka bat gastatuta, batez ere gaur egungo bizimodura egokitzeko eta batez ere gaur egungo gaztei, eta nik uste gu bion kasuan zehazki gure seme eta alabari nolabait autu hori egin arazteko arrazoiak emateko, ez? Eta gana, pixka bat kezka horrek ere bultzatu gintuen augustia pentsatzera, ez? Nola esango dugu edo nola ze balio behar ditugu, ze esanai behar ditugu, ze motibo behar ditugu gaur egun autu honi eusteko eta autu honi segida bat emateko, ez? Eta horre nolabait feminismoaren ideia batzuk oso interesgarriak iruditu zitzaizkigun eta argumentazio ildo bat oso interesgarria iruditu zitzaigun. Gure tradizioan bazegoen oso txertatuta nik uste dut hemen gauden gehienongan beltzen imaginarioa, ez da? Esate baterako guk etxean asko nire gurasoen handik asko jaso dugu eskubide zibilen aldeko borrokaren garrantzia eta nola irurogeikoetako euskaldun gazte haiek nola baiteko berpizte kolektibo bat aurrera eraman zutenak nola erreferentziatu ziren beltz haietan, ez? Etxean guraso asko entzundako gauza bata, ez? Gu beltzak gara, ez? Nire ataungo aita eta mutrikuko ama beltzak sentitzen ziren. Nolabait, edo behintzat parekotasun hori bilatu zuten eta balio izan ziren. Genealogia horri segituta uste dugu oso interesgarria dela, ez? Autu hori egitea, gure imaginarioa lantzeko eta gure imaginarioa elikatzeko. Orduan, Angela Davisen emakumeak arraza, klasea hori berrartu eta berrirakurtzeko moduko lan bat iruditu zitzaigun. Hiru aldagai aipatzen dituelako emakumea eta emakumearen ildotik gaur egunera, urten etorri eta emari horretan iritsi gara teorizazio berri batzuekin, osatuago batzuekin, sexu genero sistemaren teorizazio guztia, feminismoaren ekarri guztia, balio diguna, oso baliagarri zaiguna. Etorri zaigu baita ere arrazaren ideia. Eta eztabaidagarri izan daitekeen arren, uste dugu guri ere balio diezagukela. Ze azkenean, arrazagatiko zapalkuntzaren oinarrian dagoena da kolektibo batzuk beren izaera partikular batigatiko zapalkuntza. Beltzen kasuan arraza da. Hemen gertatzen da gauza bitxi bat, ze zirezki arraza da jendea sailkatzeko kategoria sozialen artean naturalizatuen daukaguna. Hau da, koste egiten zaigu arraza pertsonok eraikitako zerbait dela pentsatzea, baina astuna gara aztertzen erabat guk eraikitako zerbait da, ez? Guk beltzean ikusten dugun hori, gu baino beltzago den batek agian beste kolore bateko ikusten du, ez? Edo gure zuritasunean ere nabardura asko topa daitezke. Bueno, kontua, arrazaren tokian gure ustez zilegi dela
euskaldun izateagatiko zapalkuntza jartzea. Azken batean, badelako, baita ere, kolektibo baten gainean, kolektibo hori ezaugarritzen duen zerbaitegatik eragiten den zapalkuntza mota bat, edo zapalkuntza bat. Ezaugarri kolektibo batengatik eta gainea kolektibitate hori ezaugarritzen duen ezaugarria gatik. Eta gero daukagu hirugarren aldagaia, klasearena, oso garrantzitsua, baina ziur aski, guri behintzat, gaur egunera ekartzerakoan arazo gehien sortzen dizkiguna konzeptualizatzerakoan. Baina esan dezagun, hor badagola zapalkuntza bat, baliabide materialen, bizitza duinen irismenerako zailtasun eta traba horietan, ez, eskuragarritasun horretan. Orduan, zapalkuntza hirukoitzarena gure genealogian badagoen ideia bat da, aspalditik datorrena, eta gure ustez berreskuratzeko interesgarria nolabait hiru ardatz horiek ezarrita. 70-ekoetan egia da nazio zapalkuntza jarri zutela emakume haiek, iparraldeko mugimendu feministako emakume haiek lehen lerroan eta zapalkuntzen aldagai horietan, garaiagatik zirezki hizkuntzari etzioten eman behar besteko garrantziarik, edo ez lehen lerrorik. Baina guk uste dugu zirezki euskaldunok kolektibitate gisa zapaltzeko leku privilegiatua hizkuntza dela, eta horren bestez gure zapalkuntza horretatik askatzeko leku privilegiatu eta ezinbestekoa hizkuntza dela. Honekin bukatzeko beste ideiatxo bat zapalkuntza hirukoitzaren honekin, gaur egun kontzeptu honi ematen zaion beste izena intersekzioa, eta ez, ikuspegi intersekzional bat edukitzea edo perspektiba intersekzional bat edukitzea zapalkuntzaekiko. Hori feminismoaren ekarpen bata. Eta badauka ziur aski oso interesgarria egiten duen osagai bat. Eta da zapalkuntza hirukoitzaren arekin behin da berriro jerarkiaren eztabaidan kateatzen garela, ez? Ze borroka, ze zapalkuntza den handiena, ze borroka den lehen etxi beharrekoa erabakitzeko. Ez hor sartzen gara etengabe zapaldumetro bukle ikaragarri batzutan, eta nik uste horrek gainera gauza asko eragozten dizkigula askotan, eta funtsezkoak lirateken aliantza asko besteak beste. Begira intersekzionalak beste toki batean jartzen gaitu, eta esaten diguna da aldentzeko jerarkizatzetik, eta horrek gure ustez bauzka beste potentzial batzuk, eta dauka beste ezaugarri bat nolabait zapalkuntzaren auzia konplexuago, argiago eta ziur aski diagnostikoan deituago, ajustatuago egiten duena. Eta da boterea edo boterea harremanak ikusteko ikuspegia bera, ez? Hau da, boterea ez da beti norantzko bakarrean, baizik eta botere sareetan denok gaude nolabait sartuta eta txirikordatuta, ez? Eta aldian eta egoerak egoera eta momentu bakoitzean garenaren arabera, geu izan gaitezke zapaltzaile eta geu izan gaitezke zapaldu, ez. Geu izan gaitezke privilegio dun eta geu izan gaitezke privilegio gabetu. Eta perspektiba hori eukitzeak ere, asko, esatera ninduan errazten du, ez, behiaz, asko zailtzen du, baina benetako eraldaketara asko hurbiltzen gaitu edo eramango gaitu, ez. Aipatzeko bakarrik, horra geri dianak, lehenengo argazkian Aide Agirre eta Poliximetra gudua
dira Eusko Emakume Batzako buruzagietako bi, eta une horretan espetxean zeuden Larrinagako kartzelan mitin batean parte hartzea gatik. Gustatzen zaigu argazki honen aipamena egitea, ze Eusko Emakume Batzari Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan ematen zitzaion funtzio nagusietakoa zen hizkuntzaren gordailu izatea. Eta emakume hauek espetxeratu zituzten mitin baten esandakoagatik, funtzio hori betetzeagatik, nolabait aldarrikatzeagatik hizkuntzaren gordailutasun hori Espainiako bigarren errepublika garaian. Bai, pixka bat, uste dut, botere harremanen perspektiba hori argazki honek ere ematen duela. Bueno, gero besteak horre agertzen dian beste bi emakume horiek 70ekoetako iparraldeko feminista fundazional horiek eta gure Angela. Bueno, Idurrek esan duna boterearen kontzeptu hori, ba, importantea da nik uste dute, azaldu nahi duguna ulertzeko, alegia boterea goitiberako zerbait bada, baino ez da hori bakarri, boterea praktika bada, boterea sare bada, egunero guk erabiltzen duguna, eta orduan, posizio diferentetan kokatzen gara, segun eta zetasun, ze egoera, ze zaugarri zer dagoen jokoan, ez da? Eta bat hau esaldi bat, niri asko gustatzen zaidana, eta uste dute Itziar Gandaria zientzun niona, erreferentzia eginez, euskaliztun, euskaldun, eta emakume lotura horri edo, eta beste elementu batzuekin harremanetan jarrita, eta esaten duena da, ez gara zapalduak bakarrik, ez gara zapaldu bakarrak. Bai? Eta honek esplikatzen du boterearen ulermen hori, eta aldi berean intersekzionalitatearena edo, bueno, gu batzutan elkargunea hitza erabiltzen dugu, nolabait, hor sare batean lotuta daudela guztiok, hau ez dela txuri beltzen arteko kontu bat, ez da. Esaldi bat botako dizu eta berzer esaten dizuten, egia da, lehen Idurre esan diot, atzo edo herenegun edo ez dakit noiz. Uste txio baten antzeko zerbait irakurri nuela, baina ez dakit egia den edo amestu indudan, eta behar bada igual txio hori bota duna hemen dago, ez dakit, balego altxabeza eskua, eta gutxi asko esate zuen edo nik ulertu nuen, edo nik asmatu nuen, edo amestu, euskaldun bat Bilbon emakume bat da. Euskaldun bat Bilbon, abian nik gehitzen dut, zen nahi aina kombinazio egin daitezke. Euskaldun bat Bilbon, etorkin bat da. Emakume bat Bilbon, euskaldun bat da. Emakume bat Bilbon, edo munduan, ez Bilbon bakarrik. Etorkin bat da. Bueno, kategoriak nola zeratzen dira hor? Ba, gustatu zitzaidan, ulertu non hori. Euskaldun bat Bilbon, emakume bat da. Eta uste dut idea horrek, amestu bat dut edo ez. Bueno, behar bada zerbait pentsatzera eraman gaitzakela, ez da? Nolabait, lotzearen, euskaldun, euskaliztun izatearen, euskaliztun praktiko, bai, praktikara eramango duen horren errealitatea eta emakume batena, ez da? Bueno, Bilbo bezalako ingurune baten. Bueno, esaldi hori horruzten dut eta gero behar bat esango dira zue zerri duitzen zaizuen. Hori da, ez? Bai. Bai, bueno, gogoetan pixka bate aurrera egiteko eta beste jende baten pentsamenduarekin ere ilustratzeko eta ekartzeko eta horrekin ere pentsatzeko, bueno, hemen pare bat zita, ez da? Bat, bueno, Maialen Lujanbioko indela ja 2014koa da, bai, Euskadi Irratian, astero egiten zituen alako sinatura edo deitzen ziren olako ahozko zutabe horietako baten bukaera da, nolabait, bueno, ba, euskaldun izatea eta emakume izatea, ba, bi sentipen edo bi praktika, bi esperientzia, bi errealitate oso antzekok direla, ez? Eta horietako zutabe baten bukaera honela esate zuen, ez? Hori gara gu, euskaraz bizi garenak, jendarte eme bat, ez da? Tratu txarrak ematen dizkiona zaintzea onartzen duena, bai? Nazio andre bagara, izateko beti baimen eske, bai, emakume bezala, ez gizon bezala.
eta baita ere euskaldun bezala, ez. Nolabait hor ere uztartzen ditu bi kategoria horiek edo bi kategoria horien praktika, euskalistunarena eta emakumearena, eta nolabait beti besteari baimen eske, bueno, ba, botere harreman horietan kokatzen du, ezta. Bueno, bigarren zita gustatzen zaigu ekartzea, Pierre Bourdieu soziologoarena da, bueno, Pierre Bourdieu soziologo handi bada, eta gauza askotaz idatzi izan du, eta gauza garrantzitsu askotaz, baita ere hizkuntza minorizatuetaz ere, egin izan du ikerketa, eta bada bere esaldi bat, ez, eguneroko hizkuntza praktikak borroka eremu dira. Bueno, hizkuntza praktika horiek, esaten duenean zertaz ari da Pierre Bourdieu, ez? Edo guk nola ekartzen dugu gurera? Zergatik da importantea, edo zergatik argitzen digu ulertu nahi dugun hori esaldi honek, ez da? Eguneroko hizkuntza praktikak borroka eremu dira. Alde batetik, honek nolabait lotzen gaitu ideia batekin, eta da pentsatzea, eta guk horrela uste dugu, gure gizartean, gu bizi dugun gizarte honetan, genero gatazka bat badagoela, genero menperakuntza bat badagoela, baina baita ere badagoela hizkuntz gatazka bat, bai, hizkuntz borroka bat, bai. Ez da bakarrik sexu genero eremukoa, baizik eta hizkuntz borroka bat ere badago. Alegia, hizkuntz hegemoniko privilegiatuak eskubideak kentzen beste hizkuntza bati edo askori, ezta? Beraz, hizkuntza praktikak egitea hori borroka batean sartzea da. Ez baduzu hizkuntza praktikarik egiten, alegia, hizkuntza hegemonikoan hitz egiten baduzu, bai? Ez baduzu praktika alternatiborik egiten, esan nahi nuen, ez dago gatazkarik. Edo ez da ikusten, baina gatazka egon badago, bai? Beraz, hizkuntzak gatazkan daude. Ez guregan, gu jakintzazkegu 2, 3, 4, 10, 20 berba da, gure buruan ez daude gatazkan, baina gizarte harremanetan gatazkan daude. Eta hizkuntza bakoitzak badu bere kapital kulturala, ekonomikoa, armamentistikoa, politikoa, eta nahi duzuen guztia. Ez dira elementu isolatuak, ez dira elementu puruak, ez dira komunikaziarako tresna hutsak, hizkuntza ez da komunikaziarako tresna bat, hizkuntza nolabait, bueno, gu egiten gaitun, individualki eta kolektiboko egiten gaitun, horietako, elementu horietako bat da, eta gainaz gatazka batean egiten gaituena, ez? Beraz, Bourdieuek esaten duen hizkuntza praktika borroko eremu dira, geruza askotan da, ez? Horietako geruza bat esatea, hitzen esanaia nork erabakitzen duen, bai? Hitz bakoitzak zer esan nahi duen, hor ere borroka handi badago, momentu honetan borroka handi badago, gurean hitz askorekin, esan dezakegu zer dan demokrazia zerreztan, nork erabakitzen duen, zer dan fasismoa zerreztan, orain hainbeste entzuten ari garen hori, ez da, agertu dien alderdi, hain zuzen fasista horien errealitatearekin, bueno, hitzak nola deituko diegu, izendatzen ditugu neinean, egiten dugu nolabait integratu edo baztertu, beraz, hori importantea da, beste hitz bat guretzako importantea, eta behar bada debate honetan importantea da, privilegioarena, privilegioa, zeintzuk non daude privilegioak, zer dira privilegioak edo zer ez dira privilegioak, eta hizkuntzari lotuta asko entzuten dugu, euskarari lotuta, privilegioaren diskurso hori, erabat nolabait, nik uste dut, boteretik egiten dena, ez da. Eta desereki beharko genukeena. Beste maila balitzateke nork esaten duen gauza bat, bai, hizkuntza praktika hori nork egiten duen, hartzen du indar bat, oi hartzun bat, irismen bat, autoritate bat, bai? Gizon batek esan, emakume batek esan, bai? Boteredun batek esan, botere gabe batek esan. Beraz, hizkuntza praktikak ere horretan ere jokatzen dira. Jokatzen da baita ere hizkuntzan, euskaraz esan, espainolez esan, frantsesez esan, golofez esan, bai? Maputxez esan. Gauza berdina, hizkuntza diferentetan esan da. Ze autoritate du, ze sinisgarritasun du, ze seriotasun du, ze aintzakotzat hartzeko modukoak dira, ezta? Beraz, hor ere jokatzen da, eta hoien kombinazio posible guztiak egin ditzazkegu, ezta? Nork esaten duen, ze generotako dan, ze hizkuntzetan ari den, ezta? Eta hor, borroka eta gatazka elementuak sortzen dira.
Beraz, esango dugu hizkuntzaren praktika horretan eta gatazka modura ikusita, gatazka modua delako geruza diferentetan, nolabait hor badagoela boterearen joku hori, ez da? Zer ari garen hor jokatzen? Eta ez da jokatzen bakarrik komunikazioa. Ez da jokatzen komunikazioa. Ez da jokatzen komunikazio gaitasuna. Jokatzen da askoz gehiago, bai? Gasik gure bizitzako, gure elkar bizitzako elementu mordo bat. Hizkuntza eta generoa onain iritsita garba norbaitek dagoeneko galdera egingo zuen, bai, oso ondo, oso, bueno, vale, ondo edo ez. Baina hizkuntza eta generoa gurutzatzen dira edo ez. Bai? Galdera bat. Gurutzatzen dira benetan edo gu ari gara gurutzatu nahian? Edo gurutzatzen dira. Adibidez, galdera balitzateke, euskararen autuan eragina du generoak, eragina du emakume izan edo gizon izan, edo ez du inportik. Euskaraldian, 160 pasa emakumeak ziren. Hoi zer da, kasualitatea, edo zerbait dago hor. Bai? Jaime Altunak eta Jone Miren Hernandezek, hizkuntza antropologoek, beti esaten dute, bazoaz euskara ikertzera, euskararen egoera, edo hizkuntzen egoera, gure gizartea, espainola eta euskararen arteko harremanak, eremu diferentetan gazteak, edo helduak, edo lan eremuak, edo aisia, edo dena dela, eta beti agertzen da generoa, esaten dute. Beti agertzen da generoa, bai? Galdera da, kasualitatea da. Euskararen erabilera datuak, orain bi urte uste dute egin zirela, azkenengoz, okerrezpanago. Euskararen erabilera datuek esaten dute, euskara gehien erabiltzen dutenak, adin tarte diferentetan, hasi umetatik, gazte, heldu, horietara, nortzu dira gehien erabiltzen dutenak, emakumeak. Gabriel Aristikoa konfirmatuko didazue, baina joera omen euskaltegietan gehiengoak emakumeak. Bueno, hor esplikazio bat egon behar da. Intuitzen dugu esplikazioa beti dela soziala. Alegia, hizkuntzaren autuak zerbait esaten diguna gizarte horretan genero harremanak nola dauden antolatuta. Hizkuntzak esaten digu genero harremanak nola dauden antolatuta. Bai? Ez daude aparte. Ez daude aparte generoa eta hizkuntza lotuta daude erabat. Bai? Bazoaz hizkuntza ohiturak ikertzera eta agertzea izkizu, begirada jartzen baduzu, noski, agertzea izkizu gizon eta emakume gizartean dauden banaketa horiek erantzuten diotela horri. Zergatik da euskera emakumezkoen kontu bat dirudien bezala? Hori da galdera. Zergatik da? Ze ezaugarri, ze arau, ze bortxa sozial daude hori horrela izan dadin. Eta hizkuntza hegemonikoa, gehiengo batean, konparazio horietan, hegemonikoa gizonezkoa izan dadin, gizonezkoena izan dadin. Bai? Zergatik Elhuyarrek egina du ikerketa, eta hurrengo saioan asko hobeto esplikatuko dute, baina ikusten da nola dagoen lotura ama hizkuntza, bueno, termino bat seguraski dagoeneko bazterrea bota beharko genukena, baina bikotean amak edo amaren papera edo ez da nola esplikatu egiten duen horrek egiten duen transmisioa hizkuntza horrekiko seme-alaba guztiak dia fidelago aitaren edo aitaren papera esango dugu nolabait kanpora barrura dabilen bikotekide edo familiakideko personaje horren baina fideltasun handiago dute ama hizkuntzara, lehen hizkuntza horretara. Zergatik da hori? Argi dago ez dela genetikoa, ez dela biologikoa, ez dela... Ez? Zer esaten digu horrek? Horrek esaten digu, hola, lehen lerro batean, gaur eta hemen, oraindik ere, umeak, amek, azten dituztela. Hori esan nahi du. Dai? Orduak, amek, ematen dituztela, umeekin. Hizkuntza amek irakasten dietela. Hori esan nahi du. Beraz,
gizarte sarean hori dena lotuta dihoa, eta beraz guk ze berdintasun maila dugun sexu genero sistema gure gizartean edo lortzen dugun, horrek lagunduko digu, lakunduko digu, hizkuntza minorizatua, kasu honetan euskera, eta beste batzuk ere izan daitezke, horien normalizazioa ere behar bada zerbait normalagoa eta eremu guztietara iristeko modukoa izatea. Berba, bai, igual hipotesi honek funtzionatu dezake. Alegia, iritsi gaitezke hizkuntz normalizazio batera lagunduz, genero, sexu, sistema horretan berdintasun gehiago sartuz. Ni uste dut galdera be importantea dela, eta berba da izan daiteke ez da. Bueno, galdera hoiei gero norbaitek erantzun nahi badie, ba erantzungo die. Bai, bueno, orain edurre. Bueno, hau pixka bat lotzen da edo laburbiltzen du nolabait orain arte ekarri duguna, eta Loreak hasiera batean ez gizonaren azalpen horretan aurreratu duena, ez? Esaldi hau jartzen dugu iaia ba eslogan moduan edo, ez? Hau da, naturalizazioa suntxipen handiko arma bat eta mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatxu hizkuntza hegemoniko bateko iztun esten guztiarentzat. Eta astema gara pentsatzen zenbat diren mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatxu eta hizkuntza hegemonikoen jabe direnak, ba oso jende gutxirekin geratzen gara. Beraz, naturalizazioa eta bueno, pixka bat orain azalduko dut gehiago zer esan nahi dugun naturalizazioa aipatzean, baina sarraskitze tresna ikaragarri bat eta kontzeptualki, osea kontzeptua bera, ba munduko biztanle gehienontzat, ez nolabait esatearren. Naturalizazioa, bueno, feminismoak, teoria feministak asko landu duen kontzeptu bat, eta gure ustez oso interesgarria ez bakarrik esplikatzeko, baizik eta geure buruak deseraikitzeko eta zapalkuntzei aurre egiteko bestelako arma batzuk gure ganatzeko, ez. Bueno, askotan boterea irudikatzen dugunean edo zapalkuntza irudikatzen dugunean irudikatzen dugu hor nonbait, bueno, bakoitzak bere irudikapena egiten du, nik nire esplikatuko dizuet. Nik normalean boterea irudikatzen dudanean imaginatzen dut hor jangoiko moduko bat edo hor goian zerbait gizona eta zartailu bat eskuan edo zerbait oso gogorra eta guden hori joka, ez? Norbait oso indartsua eta oso goitik bera. Eta politologoek eta oso ondo teorizatu dute ze indarkeriaren monopolioak esate baterako ze garrantzia duen menperakuntza gauzatzeko eta indarkeriaren mehatxuak ze importantzia duen, ba, menpekoek menpeko segi dezagon, ez? Baina badago beste menperatze tresna bat, ageriko indarkeria hori bezain eraginkorra eta askoz ere sutilagoa dena. Hau da, botereak behar du indarkeria ageriko horren mehatxua eta askotan esplizitazioa ere bai, baina ez hori bakarrik. Behar du baita ere bestelako otzantze bide batzuk behar ditu gugan barneratzeko eta etengabe harrika ez ibiltzeko, ez? Etengabeko harri emateak, egurre emateak, ba, errebolta ere sor dezake. Orduan, bide sutil hori naturalizazioa da. Hau da, menpeko denak, menpeko garenok, menpeko garen egoera bakoitzean, pentsatzea, sinistea, barneratzea eta gure gorputz egitea nolabait, egoera hori geuri
dagokigula, geurea dela garena garelako. Feminismoak hori oso ondo esplikatu du eta oso ongi kategorizatu du eta oso ongi erakutsi dugu gure begibistara, ez? Bueno, hor ekarri dugun irudi horretan pertsona bat ikusten da, gorputz bat ikusten da, ez dakigu esplizituki gizon edo emakumea den, baina lehen kolpean segituan emakume bat ikusten dugu hor. Ba, fregona bat dauka, balde bat dauka eta bulego bat edo garbitzen ari da. Besteren etxea garbitzen ari da, ez? Da? Segituan gure lehen begiradan hor emakume bat ikusteko joera daukagu. Azken batean lan hoiek gehienetan emakumeek egiten dituztelako. Hau da, nolabait errealitate esaten diogun horrek kostatatzen diogu hori emakume bat dela. Zergatik ordea, ez? Zergatik betetzen dituzte ia beti alako lanak biden abarresan da gure enplegu kategorietan okerren daudenak emakumeek edo zergatik oraindik ere aurzaintzarako eszedentziak hartzen direnean ehuneko ikaragarrietan emakumeek hartzen dituzte eta zergatik gizonek eszedentziak hartzen dituztenean Hego Amerika bizikletaz errekorritzeko hartzen dituzte, ez? Gau, estadistike begiratuta eta errepikapenari begiratuta ondorioztatuko genuke ba, emakumeok daukagula halako kerentzia berezi bat, ez? Lan batzuekiko eta jarduera batzuekiko. Bueno, oraindik hor dauzkagu, ez? Esate baterako amatasun sena bezalako kontzeptuak, ez? Amatasun senak zaintzarako sena esan nahi du funtsean, bestei emanda bizitzeko sena esan nahi du funtsean, hau da, berez daukagun zerbait. Bueno, feminismoak erakutsi digu gutxi asko, hori guztia eraikuntza sozial bat dela, eta denok dakigu teoria meintzat ala dela. Gero praktiketan, ba, bueno, eszedentzien kontuak, oraindik segitzen dudagon bezala, baina teorian badakigu. Gure ustez, interesgarria da ohartzea hizkuntz gatazkan ere berdintxu funtzionatzen duela naturalizazioak. Hor beste irudian agertzen dena Adolfo Suarez da, Espainian Franco ondorengo aurreneko presidentea eta 1978-78 urrun hartan esan zuen euskarak ez zuela balio hizkuntzak berak berez fisika kuantikoa esplikatzeko. Hau da, naturalizazio bat egin zuen. Hizkuntzak berez ez du balio ontarako. Segituan jende oso bizkorri bilizen eta segituan esan zuen, a ber, nola ez duela balio, ez? Eta, bueno, hor badago argazki oso ezagun bat, Jose Ra Etxebarriarena fisikoa kuantikoa euskaraz esplikatzen, okerrezpanago UEUko saio batean gainera, Kaja Laboralak egutegi bat eta guzti egin zuen, orduan, bueno, desarmatu genuen nolabait, ez? Naturalizazio hori. Baina gaur da eguna oraindik galdetzen duguna eta askotan geuk galdetzen duguna ia zer nahi dugun, mediku ona ala mediku euskalduna, bai? Edo esaten duguna gazteek ez dutela euskaraz egiten, euskarak ez duelako plastizitate nahikorik haientzako hasegarri izan dadin. Eta aurkentzen dugu kontestu sozial oso bat, plastizitatea zerrek ematen dio hizkuntzari. Hizkuntzek berez dute plastizitatea handiagoa edo txikiagoa. Hau da, berriro amiltzen gara naturalizazioan. Diapositiban dago, zera? Bai. Bueno, hau, bueno, loreak, bai. Bueno, hau da, bozentoko egunkariek
2006an atera zuten editorial bateko zati bat, ez? Hain zuzen PISA, hezkuntzaren gaineko Europako edo nazioarteko PISA ikerketetan EAEko eskolek ba, emaitzak askar xamarrak eman eta horren arrazoiak topatu nahian, ez da? Eta orain dela bi urte horrelaxe idatzi zuten. El segundo aspecto que explica el desastre de la evaluación es propio y se refiere al asunto del idioma. Creo que hemos confundido los términos. El respeto al euskera es sagrado y su defensa inexcusable. En eso estoy de acuerdo. Pero exageramos su ámbito de aplicación. ¿Tiene sentido explicar y aprender en euskera la física cuántica, la biología molecular o el marketing avanzado, por decir algo, cuando la inmensa mayoría de la producción científica mundial de esas materias se realiza en inglés y cuando es evidente que quien quiera dedicarse profesionalmente a ellas deberá expresarse perfectamente en inglés? Bai. Bueno, hau da, esan nahi dut, Adolfo Suárezen esaldio horrek gaur egun ere vigentzia absolutua duela, bozento bezalako egunkari argitaletxe batek errepikatzen duenean, gainaz, fisika kuantikarekin duten tema hori, oso kuriosoa da, 40 urte eta gero segi fisika kuantikoarekin, ez da. Bueno, hau da, adibide, egia esan nahiko zabarra, hau idaztea gaur egun zabarra egiten zaigu guri, baina guri bakarrik, seguraski, eta gu, behar bada gutxi gara, eta gainaz anekdotikoak, baina, zen dut, hau da, ideologian da bilena, ez da? Eskola gaizki doa, beraz arazoa, hizkuntzarena da, baina ze hizkuntza? Espainolarena? Ez, noski. Bai? Esaten dunean ingelesez ikasi behar dugu, zer esaten ari da? Ari da esaten, espainolez ikas dezagun, bai? Bueno, beti ere moduak aldatzen dira, baina nolabait hizkuntz menperakuntza bueno, indarrartzen segitzen du, ezta? Bueno, eta lehen Idurrek esan du, ezta? Beti galdetzen dugun hori zer nahi duzu? Mediku ona edo mediku euskalduna, zer nahi duzu, bertsolari ona edo bertsolari emakumezkoa, bai, hor, hemen ere, kombinazio asko egin ditzazkegu pixka bat geure buruari begiratzen badiago. Bai, eta bueno, pixka bat naturalizazioaren bukatzeko, beti parekotasunan norantzko beretan doaz gainera fijatzen bagara, ez? Emakumeen ezaugarrietan dago, koxoak izatea batetik, baina emozionalak eta irrazionalak izatea baita ere, eta horrek eramaten gaitu etxera, apartatzen gaitu plaza publikotik, etxean babestu beharreko altxorra gara, jarri emakume esaten den tokian euskara, eta berdin-berdin funtzionatzen du, ez. Ametxartza Lusek Euskaraldiaren arira egin zioten elkarrizketa batean esaten zuen, hemen ez dago inor euskararen kontra, euskara amaitzean nahi dutenak ere ez, ez? Osea, badago inork ez du esan, nik euskara desagertzea nahi dut, ez? Baina nahi dut etxean, goxo, arlo emozional horretan plazarako ez dela, hau da, kolektiborako, komunitaterako, gauza garrantzitsuetarako ez den zeran. Beraz, naturalizazioaren arma hori ikusi dugu, eta azken fina naturalizazioaren kontrako aldarria litzateke esatea, eraikiak gara, beraz, deseraiki gaitezke, eta zorionez, berreraiki gaitezke. Beraz, badugu esperantza oraindik ere gizakiok, eta inkluso euskaldunok ez da. Alegia, izan gaitezke, izan nahi dugun hori, galdera zer izan nahi dugun, ez da? Baina izan gaitezke, izan nahi dugun hori. Deseraikitzearen ideia hau, bueno, feminismoak asko landu duna, nik gogora ekarri nahiko nuke, euskalgintzan ere ez dela berria, bai? Eta nik hemen egingo nuke lotura bat, behar bada hasiera batean pixkate arraroa edo estrambotikoa eman lezakena, ez? Baina demagun 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, ez? Euskalgintzaren berpizte bat gertatzen denean, ez? Ba,
gau eskolak direla, ikastolen sorrera, euskararen aldeko diskurso berriak eta eraikitzen hasten direnean, besteak beste txiardegi batek, ez da? Ba, txiardegi batek bere praktikatik hasita eta berak nolabait txiardegik eta bere kolektiboak, etzan bakarra izan, ez? Baina nolabait planteatzen dute euskalduna eraiki egiten dela, bai? Euskalduna ez da jaiotzen den zerbait, euskalduna egin egiten da, bea euskaldundu egintzen, ez da? Eta hori da aldarrikatzen duna eta hori da, bueno, ba, arrakastarik izan badugu hortik etorri zaigu, ez? Jendea euskaldundu dela, bereziki heldutan, ez hainbeste, etxeko transmisioaren bitartez baizik eta apustu irabaziko dugu hor, ez da? Etxetik kanpo, ez etxe barruan ere bai noski, baina bestean irabaziko dugu. Ez orduan, hor badaude elementu batzuk txiardegik eta belaunaldi horrek nolabait planteatzen dituena orduko alde batetik abertzaletasun klasikoaren aurrean, baina bereziki espainolismoaren aurrean, ez? Eta halako balio batzu dakartza feminismoarekin neurri handi batean bat egin dezaketenak, ez? Ez alperrik txierdi eta guzti hauek existentzialista ziren, ez da? Simone de Beauvoir bat bezala, esaten dunean, emakume ez da jaiotzen, egin egiten da, ez? Euskalduna ez da jaiotzen, egin egiten da. Eta hor daude, Jose Azurmendiren 60 gutxiko testu importanteak eta eztabaida handiak sortu zituztenak euskaldun zertarako esaten duenean eta hor hasten dianean esatean, ez da odola, ez dia bizenak, ez dia ez da privilegio bat, ez da zera bat, da komunitate herri baten aldeko justizia sozialeko ekintza bat, ez? Eta justizia soziala lehen aldiz aipatzen dute garai horretan. Esan nahi dut, bueno, euskalgintza baten edo euskararen gaineko pentsamendu batek beti izan dela nolabait irekia, zentzu horretan ez dogmatikoa eta eraikitzailea. Hasita geure buruena eta beraz, euskaldun egin egiten bada, emakumea egin egiten bada, ez da? Deseraiki gaitezke eta beste modu batean egin. Are, egin dezakegu eraikuntza bat baina gehiago egin, ez da? Edo eskutik hartutako eraikuntzak egin. Hori da baita ere, Sarrion Handiak bere azken liburuan, edo azken aurrekoan, orain duda sartze zaitez. Esaten dunean gutxo gora bera, euskaldunak ez gara ezer. Euskaldunak ez gara ezer, ez gara inor. Izango gara, egiten dugun hori izango gara, ez? Edo iritsiko, oza, egiten dugun hori gara nola baitez. Eta ez izate hori, ba, duain bada. Zergatik dena egiteko dugulako, ez da. Bueno, duain bada, edo, bai, duain bada. Naturalizazioan aurrean feminismoak ze planteatzen du, ba, planteatzen ditu hiru estadio, ez? Teorian eta praktikan, ez? Hiru maila edo esango genuke, ez? Eta guri ere, uste dut, balio digula, euskaltzale bezala, uste dut zaizkigula arrotzak ez da ere, naiz eta behar bada beste modu batea edo beste terminologia batekin erabili izan ditugu, baina ez dira arrotzak gure praktikara, azken 60 urtetako praktikara ez. Bueno, feminismoak esaten du jabetzea, almentzea eta boteretzea. Euskaraz egia esan, batzutan beste termino batzuk erabiltzen dira, inkluso estadio gehiago ere markatu izan dituzte, bai Mariluz Estebanek berak, eta nigo horatzen naiz, lehen Idurrek Ametsa Arzaius aipatu dut, anik ere berriz aipatuko dut. Baina horrein dela ezain beste, galdetu ziotelako, ia berak, bueno, zeko goeta egiten zuen emakume bertsolariak taulara iritsi, eta nolabait, hasten direnean, ba, emakume bertsolariak aldatu nahian taulan gertatzen den hori, gaitegia, bertsokera eta horrelakoak, bueno, sentitze dutelako ez direla eroso sentitzen, ez da? Behar dutela beste marko bat, ez da? Orduan, Ametsi galdetze zioten, zer uste duzu, zuk nola bizi izan zenuen hori, edo ze gogo eta torkizu, ez da? Eta, esate zuen, nik dut min bat, eta da, beraien mina ez sentitu izana, garaiz, bai? Hasieran ez nuen ulertzen. Eta orduan, behin min hori ulertuta, sortzezat jakin mina, bai. Ordan, galdera da, nondik sentitu ezakegu min hori, ez da? Nik uste dute, minaren kontzeptua, zentzu positibo batean, esan dute, gaizki sentitzearen, deseroso sentitzearen, menperatu sentitzearen sintoma bezala, importante dela, badago Katalunia liburu importante bat, ez?
doior de lengua edo esate dutena, ez? Min hori, hizkuntz mina, genero mina, min horiek non daude, nola sentitzen ditugu, ez? Ta nik sentitzen dudan min hori parekoa da beste batek, beste arrazoi batez sentitzen duenarena. Alegia, nik min bat sentitzek horrek jartze oten hau egoera egoki baten beste min batzuk sentitzeko, ulertzeko, bai, onartzeko, bai, nire minaren ondora ekartzeko, ez? Orduan, minetik abiatzen dan kontzeptu bezala erabilezak egu mina, deserosotasuna, menperakuntza, ez? Ta min horrek sortzen dizun jakin mina, zer gertatzen da hor? Nire mina da, nirea personala eta ni bakarri sentitzen dudana, edo min hori kolektiboa da, konpartitu daiteke, beste inork badu. Bueno, hori da bide bat baita ere feminismoak nolabait egiten duena, ez? Nolabait jabetzera iristeko, ez? Jabetza beti esaten du feminismoak dala nolabait min hori noiz, non, zer dutan, eta zegoratan gertatu zait ohartzea. Hori identifikatzeko gai izatea, bai? Nolabait, hori identifikatzeko gai izatea. Osea, notario lan egitea, bai? Zer gertatu da hemen, bai? Zergatik gertatu da hau? Zergatik esan didate hau? Zergatik esan dut hau, bai? Hori da, nolabait, jabetzearen lehen urratsa, ez? Eta horren aurrean, jabetze horrek ematen dizun edo eman dizazuken alako klik bat egitea. Esatea, ui, hemen zerbait dago, ez da? Eta identifikatzea hori, bueno, ba, menperakuntza modu bat dela. Ez dela personala eta zuri gertatu zaizuna, baizik eta gizarte sistema honetan kokatzen zaren einean, mugitzen zaren einean gertatzen zaizkizunak, bai? Arrazoi sozialen, politikoen bitartez gertatzen zaizkizunak. Jabetzea. Horregatik esaten du feminismoak, jabetzea badala individuala. Alegia, klik hori zuk sentitu behar duzu. Bai? Ez du balio esatea, boteretze hori edo almentze hori, almentzea ariketa hori gainaz, ariketa praktiko bada. Zuk egin behar duzu eta zuk sentitu behar duzu. Kontua da kolektiboki egiten dela. Ni uste dut euskaraldia hauxe dela, neurri batean. Da, goazen boteretzea kolektiboki 200.000 lagun, baina ariketa nik egin behar dut, ni sartu behar dut, nonbaitera, eta planteatu behar diot hangoari, bueno, egin dezagun gutxienez bi hizkuntzetan, ezta? Nik zure errespetatuko duzuk, nire errespetatuko badezu, ezta? Hori da, norberak egiten duena, eta egiten duzunean, bueno, hori da, alduntzea, nola bai personala, baina kolektiboan egiten badasko zobea dena, ezta? Almentzea da, esango genuke urrengo urratsa, nolabait kolektibizatzea, euskaraldeak egin lezakenak ere, baita ere, kolektibizatzea ze tresna ditugu alduntzeko, ze tresna ditugu, zer egingo dugu identifikatu dugun menperakuntza egoera horretan, zer egingo dugu, zer egin dezakegu, bai? Modu kolektiboan, zer egin dezakegu. Eta feminismoaren hirugarren estadioa da, nolabait, boteretzea deitzen dena, eta boteretzea ulertzen da nolabait urrats asko sakonago bat bezala, ez? Nolabait esatea, bueno, gauza bada, ni neuk sentitzen dudan honi zentzu bat ematea, ni neuk sentitzen dudan honi alduntze prozesu baten bitartez, klak egitea eta beste modu batea agertzea, egoera hori sortzen zaizkidan uneetan, jakitea une horietan zer egin dezakedan, eta ez ni bakarri bezi kolektiboki, kolektibo bezala, zer egin dezakegun, egiturak sortuz eta pentsamenduak eta diskursoak eta praktikak elkarrekin eramanez, eta beste bada hori egiten dugula, hori egiten dugula, boteretze prozesu batean sartuko bagina, izango litzateke, bueno, goazen aldatzea benetan sistema, eta hori da, feminismoak nolabait, azken estadio bezala, edo azken maila bezala, edo urrengo urrats bezala planteatzen duena, ez da, problema ez da bakarrik, hau ez du feminismoak esaten, hau guk esaten dugu, baina, bueno, feminista gara ninen, problema ez da bakarrik hizkuntz gatazka, problema ez da bakarrik sexu genero gatazka, problema gehiago dia, elementu gehiago daude, alegia, nola egin dezakegu gizarte berdin zaleago bat, baina ez bakarrik hiztunontzat, baita ere emakumentzat, baita ere etorkinentzat, baita ere
klase txirotasun gehien pairatzen duten entzat, baita ere, berdintzaleagoa eremu guztietan, ez? Ze paradigma daukagu horretan, eta hori egiteko zer aldatu behar dugu, bueno, feminismoak hasi plantatzen du guztia aldatzea, ez da? Edo, nolabait, parametro nagusiak aldatzea lekuz. Horietako bat, eremu diferentetan ikertzen du, ekonomia feministan, miatokitan, zaintzara erdigunea, beste balio batzutan sartzea, ez da? Nolabait, nahi baduzue, zerago eraman da, bizitugun kapitalismo honi sistema erabate menperatzaile eta suntxitzaile honi, ba, galga jartzea eta beste modu batea antolatu gaitezen. Eta antolatu gaitezen horretan denok irtengo gara irabazten, bai? Izton minorizatuak, emakumeak, horren beste ez gizonak ere bai, eta gainontzeko guztiok ere bai. Bueno, hori izango litzateke boteretzea. Azken finean, euskalgintzak honi beti deitu izan dio kontzientzia hartzea, ez? Kontzientzia hartzea, kontzientzia izatea, kontzientzia lantzea. Bueno, gaur egun kontzientzia ez da egit oso modan dagoen, ez da? Euskalgintzak diskurso diferenteak izan ditu historian zehar, hainbat. Horietako bat izan da, diskurso identitarioa, ez? Izan zaitez, egintzazu euskeraz, ez da? Identitarioa, izan zaitez, egintzazu, nolabait. Gerora etorri die beste diskurso batzuk baita ere, hizkuntzen ekologiaren diskursoa, ez? Nolabait, justizia sozial baten edo ekosistema baten barruan, ez? Ba, ekologia berak, naturari eta gizadiari aplikatzen dion hori hizkuntzen gatazkara ekartzea, nolabait, nola gatazka egongo bada ere, nola indartu hizkuntza aulak eta zerak ekarri. Eta, bueno, diskurso diferenteak egon dira, gehiago ere bai, diskurso guztiak behar ditugu. Guztiak behar ditugu eta praktika guztiak behar ditugu. Jabetzea, almentzea, boteretzea. Nik ze bentaja ikusten diot honi edo, lehen Idurrek esan du zerbait, ez da? Gaztei, eta bueno, gazteak sektore edo talde bakarren sartzea segurazki arriskutsua da, ez da? Baina gaur, bizidugun gizarte honetan, nik susmatzen dut kontzientzia hitzak ez diela asko erakartzen. Identitateak ere ez diela erakartzen gehiegi zentzorretan egintzazu, kausa baten alde egintzazu, komunitate baten alde. Ez da egitasko komentzitzen dituen horrek ez. Nik uste dut gehiago komentzitzen diela batetik izan dadila prozesu bat nun parte hartzeko aukera izango duten, eta ez den goiti bera etorriko, eta beraz pertsona bakoitza agentzia gaitasuna, eraldaketa gaitasuna izango duena izango den, ez behar bada buruzagi batzuen atzetik, baizik eta kolektiboan parte hartzeko, hitza edukitzeko, erabakigunea hartzeko eskubidea izango dezaten, uste hori beti eman behar dela, baina gaur egun dagoeneko ezinbesteko dela. Eta beste bada, nik uste dut feminismoak egiten duen moduan, euskaltzaletasunak ere lortu beharko genukela, edo desiragarria litzatekeela lortzea, ez dakit nola, baina nolabait euskaltzaletasunetik esplikatu ahal izatea nere burua munduan. Feminismoak balio dizu zure burua ulertzeko munduan. Zuri gertatzen, niri gertatzen zaidan hau, nire txiko, sukaldean gertatzen zaidan hau, feminismoak esplikatzen dit gizarte mailan. Tresnak ematen dizkit hori ulertzeko, ni naizen hau gizarte honetan nor naiz eta zer gertatzen zait, eta zer egin dezaket. Bai? Nolabait, bizi proiektu bat ematen dizu kasik, ez da? Edo nolabait, zu munduan kokatzeko modu bat ematen dizu, ez? Euskaltzaletasunak eman lezake hori? Eman beharko luke, nola eman lezake, bai? Nik uste dut hori importantea litzatekela parametro horietan pentsatzen hastea, ez da? Zer behar bada, lehen Idurrek ere esan du, ez? Guri euskaltzaletasunetik elikagai izan zaigun eta zaigun hori ez dakite gaur egun elikagai bat den, ez da? Lehen aipatu dugu deseraikitzea eta hori, ez? Eta feminismoak ere neurri batean ematen dizu balio bat, ba, gaur egun behar bada indarra duena, ez? Eta da,
izan zaitezkezu nahi duzuna, ez? Aldi berean oso eslogan kapitalista dena, baina beste alde batetik oso agentzia boteretsua ere izan daitekena, ez? Eta nolabait esaten dizu izan zaitezke zuk nahi dezuna, izan zaitezke gizon, izan zaitezke emakume, izan zaitezke zerrez, izan zaitezke trans, izan zaitezke zuk nahi duzuna. Osea, nolabait gure jarrera eta praktika guztiak politikoak dira. Hori da esaten diguna feminismoak, politikoak dira. Eraikiak, guk eraikitzen ditugu, ez? Hori uste dut gaur egungo gazte belaunaldi bati guri ere bai, neurri batean oso interesgarri egiten zaigula, ez da? Nolabait, egin zaitez zuk nahi duzun euskaldun hori, bai? Euskarak egin zaitzake zu izatera iritsi nahi duzun hori, bai? Bide bat ote den horretarako. Bai, bueno, pixkate loreak ireki duen hildo horretatik, hau da, behin ikusita zapalkuntzak badirela, zapalkuntza paraleloak direla, naturalizazioaren bidetik etortzen zaizkigula ina handi baten eta tresna amankomuneko tresnak erabilitzakegula horren aurka, galdera da bizikidetza oparo bat esaten genuen hasieran, aliantzaren ideia dago honen guztiaren sustraian. Orduan zer hartu, ez? Zer hartu feminismoak euskalgintzatik, zer hartu euskalgintzak feminismotik, ez? Nola gauzatu aliantza, nola gauzatu trukea, ez? Bueno, galdera hau askotan ibili dugu eta gainera denboratxo badara magu, ez? Honekin eta erantzunak aldatzen edo behintzat berritzen eta bueno, ustez pixkatu betzen aritu gara, ez? Abiaburu baten oso garbi genuen, edo gogoetan ekin hasi ginenean une hartan euskalgintzak gehiago zuela feminismotik hartzeko, ez? Eta batez ere, bueno, loreak abiatzen zuen hildo horretatik, hau da, gizarte aldaketatik nolakoa ginen, orain dela 50 urte, kolektiboki nolakoak garen gaur egun, nolakoak izango garen, hemendik 10-20 urtera hor pentsatzen jarrita, berak aipatzen zituen bideo horiek oso interesgarriak dira. Eta batez ere ikusten genuen feminismoari gaitasun bat, ja nolabait teorian eta hainbat praktiketan gauzatu duena, ez? Ziurazki feminismoaren lorpen handienetakoa da, identitate, abia buruan identitate hauzi gisa ulertzen zen zerbait, hau da, emakume izateari lotutako zerbait, hau da, partikular batzuen zerbait, gizona izanik unibertsala eta erdigunea identitate arazo bat zuten batzuei zegokien zerbait, nolabait erdigunera ekartzea eta justizia sozialaren eta demokraziaren arloan kokatzea. Laizter bat orkigu martxoaren 8a, imaginatzen dut arituko zaretela hemen bat baino gehiago greba feministarako prestakuntzekin eta espero ezagun iazko bezain arrakastatxua izatea, baina horrekin batera mugimendu feministatik edo nolabait herri mugimenduktik gertatuko diren ekitaldi horiekin guztiekin batera, baita ere gertatuko da beste despliege oso bat instituzionala, nolabait esatearren, ez? Ez da egongo ez udal bat, ez diputazio bat, ez gobernu bat, ez legebiltzar bat, adierazpen bat egingo ez duena, eslogan bat aterako ez duena, nolako txapa bat jarriko ez duena, hau da, keinu bat egingo ez duena berdintasunaren alde, feminismora hurbilduz. Bueno, agian, Espainiara begira jarrita, ikusiko dugu aurten, ez, nola pasatzen da, baina bueno, gure eremu hurbilean denek egingo dute gutxienez keinua. Esan dezakegu hori oso azaleko gauza dela, makillajea dela, baina nola bait derrigortuta sentitzen dira hori egitera. Horrek esan nahi du auziak baduela erdigune bat. Sakontasuna gero eztabaidagarria da, eh?
baina badago. Mintzat hori lorpen bada, ez da emakumeen gauza bat bakarrik, baizik eta denoi dagokigun zerbait da ez. Horretarako tresnak ere baliatu ditu feminismoak ez. Batetik interpelatu egiten du. Norbanakoen mailaraino eramaten du gatazka. Etxeraino, ez etxeko sukalderaino bakarrik, etxeko komun zuloraino eramaten du gatazka. Hau da, esateraino ni garbitzen du komunazuk garbitzez duzulako. Bai? Interpelatu egiten du, privilegioak detektatzen ditu. Zuk ez duzu, nik hori da, zuk komun garbia duzu, nik garbitzen dudalako. Bai? Hau da, oso marko aratza jartzen dio, marko garbia jartzen dio guztiari. Ziur aski, euskalgintzak badu hor bide bat egiteko eta egiten ari da, ez? Hau da, esatea, nik gazteleraz egin behar dut, edo frantsesez egin behar dut, edo ezin dut euskaraz egin, zuk uste ez didazulako. Bai? Nolabait, hizkuntz gatazka, interpelatze horretatik privilegio detekzio horretara ekartzea. Leno aipatu du Loreak Euskaraldian ikuste dut, baduela honetatik, eta azken urteetan gainera euskalgintzak egin duela bide bat ideia hauek guztiak zurrupatuz, ez? Lutxo Egiak egin zuen hementxe egin zuen performance ekintza hura oso abiaburu ederra da, ez? Gauza asko pentsatzeko eta berak hala esaten du feminismotik edan duela horretaraino iristeko, ez? Orduan uste dugu badagoela hor ibilbide bat euskalgintzak badaukana nundik edan feminismotik ari dela eta hor badagoela bide bat. Bestalde, feminismoak zer du euskalgintzatik hartzeko? Ba, ziur aski ez, ziur aski hauz genuen esaten kosta gintza egon ondori ontara iristea eta ziur aski bada zerbaiten zantzua. Baina gero eta likidoagoak diren garaio hauetan, ez da? Dena gero eta lausuago zaigun garaiotan, alde bat bere alde nolabait askatzailea eta ederra badaukana baita ere, baina gero momentu askotan oso umezurtze sentitzen garena eta oso bakan, ba, ziur aski euskalgintzak ekardio zaioke nolabaiteko solidotasuna edo arrizko herriaren ideia. Ez da nila izan oso arri gogorra, baina, bueno, pixka bat komunitatea lausoaren kontrako botika pixka bat uste duguna gaur egun hain premiazkoa dela. Ez hau da, ekimen kolektiboa, ze hizkuntza ez da izango partekatua ez bada inoiz. Ez? Orduan, komunitatearen ideia nolabaiteko solidatasuna ekardio zaioke euskalgintzak feminismoari. Bueno, bukatzen goaz, ja azken diapositiba edo. Bueno, jendarte berri bat, hizkuntza berri bat, jarri diogu izena hemen, ez da? Lehen esan dugu, hizkuntzak ez dira komunikatzeko tresna hutsak. Hori, ezaguarri funtsesko samar bat irudi, baina hori da esatea smartphone hau telefonoz deitzeko dela. Esatea bakarrik, ez smartphone hau kasi nere bizitza da, ez da? Nik hau galtzen badut, ba, galdutan hau. Beraz, hizkuntza bat ez da bakarrik ulergaitz, kubiok ulertzeko, zuek ulertzeko, ez. Da, gure memoria, daude gure fotoak, daude gure etorkizuneko asmo guzti, gure ligeak, ez ligeak, bueno, hemen daudan, orduan, hori galdu ezkero, ba, kontuz ez da. Hiru esaldi erekin bukatu dugu. Eta lehena da, Audre Lorde da, bueno, feminista, feminismo beltzaren
aktivista oso oso ezagun bat, ez da, eta bueno, bere esaldia oso ezaguna da, ez da. Nagusiaren etxea ez dugu nagusiaren lanabesekin desegingo. Lehen aipatu dugu pixka feminismoak boteretzea aipatzen duenean, nolabait aiola hitz egiten lanabes berriekin eraikiko dugun gizarte batetaz, ez da. Lanabes berriak, hizkuntzari dagokionean zer dira lanabes berriak, ez da? Xabier Montoiaren zita bat. Berba ezagutuko zuen, Xabier Montoya, poeta, idazlea, musikaria, gure garaian erreferentzia handi bat izan zena, eta, bueno, lehenengo punk talde euskalduna sortu zuena, 1979-1980 izango zen, bera, euskaldun berria da, zen, orduan, euskaldun berri zarra, gaur egun, eta, bueno, bere esaldi hau, guk, garai hartan oso oso presente izaten genuena, ez? Punk talde batek Euskal Herrian euskaraz egin behar du, bestela ez da punk talde bat, ez da? Alegia, hizkuntzak ematen digu nolakotasun bat. Nolakotasun bat ematen digu gauden tokian eta gauden garaian, bai? Baina gaur eta hemen galdera da, euskaraz egitea eta espainolez egitea gauza berbera da edo frantsesez egitea? Gauza berberak elikatzen ditugu, komunikazioa zarago, bai? Ze botere harreman elikatzen dugu batean eta bestean egiten dugunean, hori da galdera, alegia. Lanabes berriak eskain ditzazke euskarak beste gizarte harreman mota batzuk eraikitzeko? Bueno, nik uste dut baietz, bai, uste izatea ez da nahikoa. Kontua da, uste baduzu eraiki dezakezula, ez da? Edo eraikitzeko alegina egin daitekela. Eta azken zita, Mikel Martínezena, hau ere euskaldun berri zarra, antzerkilaria, eta esaten du, ez da, euskaraz izateagatik ideologikoki justifikatua sentitzen dut nere lana, bere antzezlana, ez da? Euskaraz egiteak plus bat ematen dio nere lanari. Bai? Espainolez egiteak ze plus ematen du, hemen eta orain esaten dut, eh? Hemen eta orain, hemen eta gaur, ze plus ematen du, edo ze minus, bai? Lehen pixka bate, esan dugu ez da, bukatzeko beste ideia bat, guztio lotzen duena ez da. Euskararen normalizazioarekin euskararen normalkuntza eta kitxo? Edo euskararen normalizazioarekin beste normalizazio batzuk baita ere? Bai? Genero berdintasunarekin eta kitxo? Edo beste berdintasun maila batzuk ere bai? Besteak beste hizkuntza minorizatuei euskarari gaur eta hemen dagokiona, ez da? Eta beste ideia bat. Gu hiztun gisa alduntzen garenean, edo emakume gisa alduntzen garenean, ez gara alduntzen hiztun gisa bakarrik. Aldutzen gara persona bezala, aldutzen gara kolektibo bateko kide bezala, alduntzen gara herritar bezala, eta alduntzen gara gizarte bateko partaide gisa. Esan nahi du, alduntze prozesu hori guk euskaratik egin dezakegula, baina alduntze hori irits daitekela eta sarritan iristen dela beste geruza askotara. Bai? Alduntze bat ez da egiten gauza batean eta hor bukatzen da. Alduntze horren prozesuan hartzen dituzun armak, ikasten duzuna, deseraikitzen duzuna zeuregan, eraikitzen duzunak jartze zaitu beste toki batean, ez bakarrik hizkuntzari begira, baizik eta beste gauza askori begira. Eta seguraski jartze zaitu oso leku interesgarrian, eta oso doai, hasierako diapositibari helduz, interesgarriekin, gizartean beste ekarpen bat, beste begirada bat, beste proposamen biziogarri bat, eta justizia sozialekoago bat egiteko. Beste modu batea esan da, eta hitz itxusi samar batzuekin, baina demokrazia demokratizatzeko dira hizkuntzaren alduntze bideak. Demokrazia demokratizatzeko dira generoaren aldeko alduntze bideak. Beste modu batea esan da, demokrazia gutxienez ez bakarrik, bi ere moietan jokatzen da.
Eta horren bestez, gure elkar bizitza ere bai. Beraz, bueno, hauxe zan gure proposamena, mila esker, eta ondo segi. Eskerrik asko.